Palaguno kongi etorri Lasto Txapelen kanalean, ni Lasto Txapel naiz, eta nahi honetan Tiger Knight Empire War jokoa dakarkizuet, eta guazen partidatzen jolastera. Zer nolako partidaten zegoen Tiger Knight joko hau doainik da eta estimen aurkitu dezakizu nahi izanez gero, eta Txina da bere jokoare herrietar eta da Mountain Blade antzekoa, eta hor dituzu zure gerlariak eta zure heroia, eta zuk idatu behar dituzu borroke irabestera eta objektibo batzuk lortzera. Eta pizkanaka pertsonaiak hobetzen joan zaitezte eta gerlari hobeagoak izaten. Eta, nahiko joko interesgarria da. Ia, kargatzen zaigun. Batzutan nahiko irauten du kargatzeko momentuan. Vale. Bateria erregimendua gidatuko dugu batailara, beste gaude dauen espatariekin eta erregimendua barkuekin. Prepare to engage. We found a site. We have taken the site. The site is in the front. The enemy has occupied the site. Era soltero. Valoro el sueño batzuk. A ver, ¿dónde vamos?
arte. Our army is shaken. Eta hor, bai, gaitu. Eta hor, ikusi dut hori. Para txitxoa da. Baina, bueno, lagunok, hau izen da den horrengora arte, agur.